Irati Miguel, genomika zerbitzuko goi teknikaria zara, hasteko eskerrik asko, guregana hurbiltzeagatik. Zuei. Nauaren 25. urteurrenaren aitzakian, Kafe Garaia izeneko sail hau jarri dugu martxan, edo atal hau. Beraz, zer baino lehen, gonbidatu guzti galdera berdin egiten digu. Nuntzen dentzu duela 25 urte? Ni Usurbilen bizi nintzen, eta orduntxe unibertsitateko ikasketak egiten nahiko hasi berri, Bilbo Usurbil joan etorrin. Eta gogoan dut, nogoko aurkezpena edo babes moduko egin zan deialdi hori argazki herrikoiana, zagarduguna zen. Ni ez nintzen joan, ze txosnan neon lanien. Hori dukezu buruan. Pandemia baten erdian o bukaeran ez gitu oso ondo nun gaude, baina pandemia batek kolpatu gaitu, denoi eragin digu, eta kuriosidadea dugu jakiteko jendeak nola bizi izan duen, ez? Horregatik hau ere denei galdetzen egia, eta zuk maila personalean etxean nola eraman dezue pandemiak ekarri duen hau guztia, hori ez? Maskarilekin hili behar izatea, persona gutxi batzuekin bakarrik harremanatzea, itxialdia. Ni egia zen, hasieretatik olako espektazio hondiz eta interes hondiz jarraitueten gai bada, eta asko, pertsonak asko kuriosidade hondia sortu iten, eta egunero irakurtzen txostenak diputazio osakidetzak publikatzen ditugun txostenak, eta asko kuriosidade hondia sortu dit, eta oso presente jarraitu dut konfinamentuko lehenengo egunetatik, eta oraindik ere berdin. Eta baina, gero maila pertsonalean ez nago kexatzeko, ze nik ez nuen erterik izan, ez nire lanpostuan arriskuan izan, 3 hilabeteko baimena izan nuen etxean geratzeko konziliazioagatik, eta ingurun zer izan gertatzen ikusita. Oso telelanean hori... Hori ere neurrintz, altzana. Eta, maila hortan, gero konfinamendua beha, eta tokatu zaizkigun itxialdik ere, baserri batean biziga, lur zail desentekin, eta ez da berdina. Aldea dagoaz. Tokatzen zen, da KitKat modura edo planteatu, eta rekonziliazio familiarrak, eta gizonak lan asko zuen baratzien orduan, ari lagundu, beston artean. Ez daukat, ez zait traumatikoa egin, denbora gehiago izan baliz bai, baina, ondo eramantzen dut. Hori da, ikusita ingurun zertzen ez gaude kexatzeko. Maskariana da engorro bat. Nik egunean 10 ordu segidan ibili berdet, lane ziterretatik lauterdita, FFP2 gaina, ezin dut kendu. Baina, oraingoz bintzaten leku itxietan beharrezko edo daukagun babeseko herramienta eraginkorrenetakoa denez, behar da bitartean erabilien behar, zer remedio. Pandemia honetan, okerren eraman detena, eta gehien eragiten ditana da, jendearekin elkartze muga hori, ez? Talde handien asko ibiltzen gara, eta talde txiki eta mugitu beharra, edo jendearen gana ezin gertu batu hori da, nik dudik gabe gehien okerren eman detena azkenean. Arrisku aktibo baten bihurtzen zea jende arte bat entzat, eta kontaktu fisiko horren urruntasun hori da, bai nik eta bai jendeak ere nola ikusten gehan elkarri ez, arrisku potentzial hori nik, baina askongatik hori da okerren dara madana. Baitut hor, hainbat bezarka da pendiente. Pandemian, osasun publikoaren lana goraipatu da eta agerian ikusi da ze lana egin duten, ez? Dena den, eraberean, bertako profesionalak behin gehiagotan aldarrikatu dituzte baliabide gehiago, personalgoa indartza eta ez? Badirudi, hau ere bazetorren aurretik, ez? Pandemia baino, gero pandemia garaian askoz gehiago ikusarazi dute, beraien zer eginetan badauden gero eta gabezia handiguak, ez? Eta badirudi, hor, beste arlo batzuetan bezala, osasun arloan ere, liberalismoaren logika edo gailentzen ari dela, ez? Hau da, publikotasunaren aldeko apustu bat txikitzen duan heinean, badirudi privatizazioa sustatu nahian dabiltzala administrazioetan edo enpresa pribatuetan ez dakit oso ondo nundik, baina
hori da gutxi asko sumatu daitekeena, ez? Osasun publiko langilei entzunez gero, eta arretaz entzunez gero. Ez du ikerketa arloan ibiltzen zea, eta ikerketa arloko profesional bat zea. Ez dakit hor ere antzeko fenomenoa sumatzen dezuen zuek? Bai, erabat. Eta areta gehiago esango nuke gainera. Bai, da, pandemia garai hauetan, areta gerikoago geratu da, orain ez baldin horrelako gera baten aurrein, ez baina konsiente ze garrantzitsua da indartzea, ez da indartu eta areta gehiago. Ikusi ditugu gauza batzuk, begek irikera zedizkigunak, nola funtzionatzen duen. Osasun sareak, zenbat enpresa bizi dira azkenean osasun gintzataz, ze ikutezina dan. Hau da, gure txiringitu eta ez mugitu, berdin du pandemia bat izan. Luze jo nezaken eta ez dut duzatuko, baina ikusi ditugu gauza batzuk, ziratan adiez PCR-ak eta egiten hasi bertzanean, eta estok arazoa zegoela mundu mailan, eta unibertsitatean, Goiri Bioteknologia Zentroan elkartu ziren hainbat talde, ikerlarik, unibertsitateko ikerlarik, musutruk, lanean jarrita, astelenetik astelenea, eta oso denbora gutxi lortu zuten jartzea, etxeko metodo bat, erausketatikan, lagina lortzetikan, analisia bukatu arte, merke, azkar, balidatua, eta gizarteari eskeniz, patenteri gabe irikian, nahi zuenak baliaz ezan, enpresa komertzialen beharra ez izateko, eta edonork, baliabide gutxiagorekin ere egin ahal izateko. Muzin egin zizaion erabat. Hor ikusi zen, hori publiko egin zen egunen, urrungo egunen Eusko Jaurlaritza atea zen esanez, bi enpresa bioteknologiko pribatuekin ari ziela garatzen bi teknologia eta gutxi barru publiko egingo zela, ez dugu entzun ezer horretaz, baina zuten aipamenik egin unibertsitate publikoaz, beraz, medaia jartzeko ze aukera, ez gure unibertsitate publikoa, eta orduan ere, badaude hor, indar faktiko batzuk, ez? Bai, hori da. Bai, enpresa pribatu, bai, hor bado lobby bat, pandemia honekin areta geriko gehiatu dana, eta hau da, adibide bat, baina daude asko. Asko. Eta bai osasun gintzan eta batez ere ikerketan, arazo izugarria dagoena da pertsonalarekin. Eta ondela gutxi greba bat indeu, lehenko asteburun egondu dira mobilizazioak hiriburutan, eta osasun sailea, osasun gintzan dabiltzanak, gintzat unibertsitateko ikerketan gabiltzanak ere berdin. Pentsa, guk unibertsitatean, administrazio eta zerbitzutako langileten, 85% temporalitatea da, 20 piku urte ez dela oposaketarik egin. Ekipoak eta lortzeko, infrastruktura lortzeko, hobeto egon gintezke, baina ez gaude engazkit, ez osasun gintzan eta ez unibertsitatean. Baina pertsonalarekin dago izugarrizko arazoa. Eta berdin du, zenik galdetzen diozun danak berdin esaten dute. Ez dago, aldiz, ikerketa zentro semi-pribatuak asko ari dira azaltzen. Horrek zer nahi du, unibertsitateko jendeak ez badu lan estable topatzen, beste pribaturak dijoala edo atzerrira edo zergatik dago personago falta? Ez dialako postuak sortzen. Ez dialako postuak sortzen. Hori da, prestatutako personalgoa asko dago, baina... Hori soluzionatuko daiteke oposizio batzuak deituz adibidez? Ez, oposizioa izan edo ez izan... Plazak sortu. Hori da, plazak sortu, jendea kontratatu, eta osasun gintzan zuten arazo nagusia ere pertsonalaren zen. Hori da, esparro guztietan, hori hemen horrela, jende asko joaten da atzerrira, eta ikerketan ikerkelari karrera nahi badezu egin gaur egun ezinbestekoa da atzerrira joate urte batzuk, eta gero itzuli edo ez, eta asko ez dira itzultzen. Europan geratzen dira Alemanian guruan asko, eta estatu batutan gehiengo ondina. Zenbeste baldintza batzutan, arituko dira. Bai, publikoan zein pribatuan asko inbertsio gehiago ere egiten da ikerketan. Ez gaude okerren, estatu mailan ez gaude okerren, baina Europa nahiko atzera. Hortaz ere itzengo dugu, baina zure jarduera ere galdetu nahi dizugu, zu genoma aztertzen duzu, hortan diarduzu. Nola iritsi zinen zu arlo horretara? Badaude ikasketa espezifikoak horretarako,
Nola iritsi zinen zu Euskal Herriko Unibertsitateko segiker zerbitzuko goi teknikari izatea? Ni biologia ikasketak egin ditu. Oso umetatik naukan garbi biologia izan egin nahi nuen. Frantzien pasan nuen haurtzaroa eta kusto komandantea zen nire idoloa. Eta biologoa... Piztu zite izan? Bai, aurtek piztu zizaidan, bai. Lehen ozan muetan albaitari, baina ez gez, nik biologoa, nola gauzak, nola funtzionatzen duten, eta ikusi. Eta ordutik oso txikitatik nekin biologia egin nahi nuela, eta institutuan biologiako ikasgaia iritsi zen alako batean, da goatzen naiz. Mendelen legeak, hilarrak eta genetikako lehenengo gauzak entzun itunia, zer dauz, ze gantxo. Eta karrerara iritsi nintzanean, 3. mailan naukan genetikako ikasgaia, niretzako plazer hutsa izan zen. Eta ikasturtearen amaieran genetikako irakasleak eskaini zidan bere ikerketa taldean barne ikasle bezala hasteko. Noski baietz esan nuen. Eta hor azken bi urteak, karrera alde batetik, eta laborategin barne ikasle bezala. Eta hortik etorri izan tesia egiteko aukera, Parisera joan behar nuen, tarteka, joan behar nuen, eskaini zitzaidan proiektu hortan parte hartzeko, hortik tesi bat eta zitekela, eta nor formatzeko joan behar nuela CNRS, Centro Nacional de Investigaciones Científicas, frantzikoa. Niretzako izan zen, CNRS, guau, nola esango dut ez, eta ikasketak handikan bukatzeko, baina jo nintzen hilabetea Azukarea, eta handikan baia mundu hortan guztiz hartuta, eta esan behar da, nire zuzendaria zen, bere arloa zen, populazioen genetikako ikerketa. Normalki gure espezialidea zen populazio autoktonien kontserbazioari begirako, kudaketari begirako analisiak eta bar. Eta tesian hasi, Leioa eta Paris tartean jardun, bat gehiago Leioan, baina. Eta tesia bukatzen nahi nintzela, justu orduan unibertsitatea hasi zen, ikerketarako zerbitzuak martxan jartzen edo formalizatzen edo. Eta bizitzaren kasualitateak, jakite egoten behar den leku, jakite edo tokatzea egoten. Tokatzea, igual, ez? Zerbait egin behar dezu horrela iristeko, baina ez da nahikoa, behar dezu egon leku eta unea porrokozia hortan hori da. Eta justu ni tesia bukatzen, atera zen genomika zerbitzua martxan jartzeko hori, bertzan teknikari bat martxan jartzeko zerbitzua, eta justu zen ni egiten nemilena, analisi genetikoak egiten urteak naramatzen, eta aurkeztu nintzen lehiaketa horretara, eta nahi tokatu. Handela 15 urte. Bueno, eta zein da genomika zerbitzuaren zeregina? Zure ogibidean nola azalduko zenioke zure bizilagun bati? Gaude unibertsitatean hainbat ikerketa zerbitzuak, arlo desberdinetan, ere da genomikako zerbitzua. Guk egiten duguna da, analisi genomikoei loturiko aholkularitza, formakuntza eta batez ere analisiak berak eskaini, ikerketa taldeei, izan bertakoak, kanpokoak, estatu mailatik desente ditugu, atzerretik batzuk ere, izan osasungintzako osasun sare publikoa, pribatuak, bioenpresak, horiek danetarik etortzen zaigu. Nire gehien gustatzen zaidana nire lanetik horixe da. Danetarik oso gauza baliopinto, diverso, danetarik etortzen zaigu. Laburrean da hori. Modu, azken finean, teknika hauek dira oso garestiak eta oso jende espezializatua eskatzen dute. Ezin du ikerketa talde batek edo enpresa konkretu batek hori garatu. Estrategia da, genomikakin bezala beste atal batzutan, zentratzea, sortzea laborategi bat, hortan espezializatua, momentu hortan dauden ekipamentu punteroenak edukiko dituena eta pertsona tekniko espezializatu bat. Gaur-gaurkoz doktorautza exigentzi bat daulako postutara iristeko. Eta hori, eskaintza pertsonala, dauna prestatuta, urte askotako esperientzia, eta analizaz apartea aholkularitzak emango dizuna, eta Bueno, berrian irakurri genuen albiste bat material genetikoa aztertzeko gailu berri bat edo garatu dezuela edo asmatu dezuela Novasec 6000 izeneko, okerrez garet esan. Oso altxua jartzen zuen artikuluan, ez? Eta COVID-19 birusari aurre egiteko ere balio dezakeela, ez? Zeintzuk dira gailu honen onurak? Gailu ez dugu asmatu. Indeu eskuratu. Lortu dugu gure unibertsitateak horrelako gailu bat izatea. Azteko.
Horrek zer aurrera pausu suposatzen du. Azkenean, da, zaldi gainean ibiltzetik nabe espazialean bidaiatzeko aukera ematera. Horrelako zerbait. Bueno. Bai. Sekuentziazio klasikoa egiten erabilidana lehengo mendetik. Genomaren sekuentziazioa. Edo DNA sekuentziatzeko teknika, orokorrean, Sanger klasikoa. Lehenengo giza genoma sekuentziatu zen teknologia horrekin. Eta orain dela 10-15 bat urte garatu zen sekuentziazio masiboa edo NGS, Next Generation Sequencing deitzen den teknologia berri bat, izugarrizko iraultza suposatu zuena, baina izugarria. Pentsa, nik orain Sanger baditu oraindik, klasikoak bere gauzetarako balio dute. Ekipo hortan irakurtzen ditut ordubeten 16 esaldi, 500 karaktereko 16 lerro irakur ditzazket betiko ekipo horietan, ordubeten. Sekuentziazio masiboko, noen dela 10 bat urte erosi genuen ekipo txiki hartan ja, lehenengo haietan, 50 milioi irakurri nitzazken, batera aurretikako informazio jakin gabe biegunetan. 16 berrian 50 milioi. Eta ekipo hau, noen dela 2 urte atera da merkatura, teknologia berrioi baliatzen du, baina eskala izugarrian, gainera dauka malgutasunan, zure eskalara egokitzen da. Baina hasierako 16 sekuentzia horiek beharrean lortzen ditut 20 bilioi, ez milioi, bilioi sekuentzia bi egun azpitik. Lehenengo giza genoma, klasikoan sekuentziatzeko, sortu zen konsortzio bat, 100 laborategi batera, 100 ekipo batera lanean, 10 urte behar izan zituzten, eta 500 milioi, 5.000 milioi dolar, genoma bat osatzeko. Pentsa, 10 urte, 100 laborategi eta ze dirutza. Novasekonek, eskarri-garria, zalditikan espazial esaten dizutena, egiten ditu 58 genoma, berak bakarrik, ekipo bakar batek 58 genoma, 2 egun azpitik. Eta genoma bakoitzaren presioa 600 euro bueltan. Saltoa. Ez da genoma bakarrik, erabiltzen da hitzakin, adibide modura dalako ulertzeko, eskala ulertzeko, baina bere ahalmen nagusia da datu izugarri pila, oso merke eta oso azkar lortzeko aukera ematen digula. Aplikazioak dira milaka. Osasungintzan izango da izugarria, agrogenomikan, ambientalean, izugarri. Ingurumen arloan dabiltzaten, edo arloan dabiltzaten askontzako gauza batzuk oraindik garesti egizian plantea ezinak. Osasungintzari lotuta beti ere diru gehiago dago, ez? Eta honek, esango dugu, tendula demokratizatu teknologia hau, beste asko merketzen du, eta bide asko irikiko ditu. Eta COVID-aren aurreko borroka hortan, ze ekarpen egin dezake honek? Ez du orain arte egin ezin ziteken ezer berriek egiten ekipo konkretunek, orain eskuratu berri dugun ekiponek. Baina lortzen duna da berdin, askoz gehiago eta askoz merkeago egitea. Eta Europako Komisioak eskatu badio Europako herrialde guztiei bere lagin positibo guztien 10% gutxienez genoma sekuentziatzea birus horiena, egiteko jarraipen bat, kontrol bat, variante berriena, o dauden aldaera horiek nola airean garatzen edo gailentzen gizartean, eta hemen ez da egiten sekuentziazio hori, garestia da, batez ere pertsonal teknologikoa behar da, eta ekiponek lortuko lukena badaude. Uste dut gaur egun nahi diala Madridea zentralizatzen lagin guztik. Hemen Euskal Herrin badaukagu gaitasun hori egiteko, unibertsitateko ekipo honetan adibidez, baina Nafarroan ere badago aukera, baina kontua da, egin ditzazket 3.000 COVID genoma sekuentziatu egun bakarrean, ia PCR bat postatzen den presioan, baina kontua da hori zentralizatu behar dela milaka lagin batera, baina aukera, azken finean ematen duena da COVID-aren aldaera berrien garapen hori kontrolatzeko. Bueno, Novasek 6.000 izeneko gailuaren inguruan gara izketan, eta osasunan arloan ere aurrerapen handiak ekarriko dituela edo ondoriozatu genuen berrian irakurri genuen artikulu horretan, ez? Berezkia diagnostiko eta tratamenduetan salto handia emango dela edo, ez? Beraz, bere ekarpena
COVID-a zarago doan zerbait da, ez? Honek ekarriko duen onurak asko handiagoak izango diala, ez? Zalantzari gabe, onurak saldu genituenean COVID-a ezan arazo bat, ez genuen ezagutzen, orduan. COVID-ana da lehen esan detena da. Beste gailu batzukin egin daiteke, gailu honek baimentzen duna da, asko azkarrago eta merkeago eta gehiago egitea, baina egin daiteke bestera batea. Baina gailu honek emango digu aukera egitea orain arte ezinezkoak ziren gauza berri asko, eta hori da bere potentzialitatea handiena. Bai ikerketan, eta bai aplikatuan osasun gintzan, diagnostikoan, tratamenduetan, gaixotasunak ulertzea oso ezinbestekoa da, ez? Honek baimentzen ari zaigu eta gero eta gehiago eraztenko digu ulertzen nola funtzionatzen duten gaixotasunek, zer sortzen du, ze molekulek eragiten duten gaixotasun desberdinetan. Zentratuko naiz agian minbizia dalako, tamalez gehien oso presente daukaguna. Eta inkognita badan gaixotasuna, ez? Aurrerapen izugarriak egiten ari dirana azken urteetan, ni oso optimista naizen horren inguruan. Ez da sendatuko, guk sortzen dugun gaitza bada, baina aurrerapen izugarriak. Eta ekipo honek onkogenomika deritzen honetan izugarrizko salto eman du. Balioko digu, tumore baten analizatzeko garaian, hori lehen ere badago, baina honek hau asko sakondu eta merketu eta azkartu berriro ere. Ulertzea, tumore baten lagin hartzen dugunean, analizatzen dugunean, zer gertatu, ze minbizi konkretu da edo. Azkenean, minbizia ulertu behar da, dela zelula batek autosuntzitzeko gaitasuna galdu duela, ez? Arazo badaukanean, zelula bat suntzitzu egiten da, bera bakarrik. Minbizi zelulak dira, ezin dute suntzitu eta jarraitzen dute ugaritzen. Hori gertatzeko mila mekanismo molekular desberdin daitezke eta zuk azterketa horiek eginda, jakin dezakezu zehazki zer dan gertatzen zaiona zelula honi, zergatikan ezin duen autosuntzitu eta beraz ze terapiaren bitartez Ze tratamendu aplikatu dezakezu. Hori da, eta tratamendu berriak asmatzeko ate asko irikiko ditu. Orain arte ez ezagunak ziren, mekanismoak ezagutzeko aukera ematen digulako. Baina ekipo konkretu honek orain arte ezinezkoa zen biopsia likidoak baimenduko ditu, eta hori da izugarrizko saltoa. Biopsia likidoa da. Demagun odoletik edo likido linfatikotik hartu, horko zelulak bildu, eta ulertu behar da, baimenduko diguna laburrian da, minbiziak bere fase oso goiztiarretan, gaur-gaurko oraindik detektatu ezin daitezkeen faseetan detektagarri izatea. Lortuko dugu. Horra garaiz harrapatu. Hori da, horixe da. Metastasiaren hasiera-hasierako pauso horietan, oraingoz ez daukagu teknologiarik hori harrapatzeko, eta honek hori baimenduko digu. Ze ulertu behar da, tumore bat, metastazioa dela, zelula bat, edo minbizi zelula bat askatzen da, edo zelula horren DNA zati bat askatzen da, eta badoa odoletik, edo sistema linfatikotik. Eta zabaltzen joten da. Ekipo honen bitartez, odole edo likido linfatikoa hartu, eta baimentzen digu, hor daude milaka zelula bueltaka. Tartean egon daitezke batzuk, minbizi hortatik datoztinak baita ere zure zirkulazioan. Ekipo honekin, 20 bilioi aldiz, 20 bilioi zelula sekuentziatu ditzazket, edo gehiago, milioika harrapatzen ditut, eta horietan, tartean, baldin badago minbizi zelulan baten arrastoren bat, detektatzeko aukera emango dit. Eta ez bakarrik hori. Badaude, aurretik egindako ikerketari esker, minbizi markatzaileak deitzen direna, gene edo mikroRNA konkretu batzuk, horiek aztertzen dira, eta da horrelako argi gorri bat. Ez pipi kontuz hemen badago minbizi zelula bat, eta gainera, minbizi zelula hau biriketantik dator. Eta gainera, horlako mekanismotikan daude zelula hauek aldaera horrekin, zuntzi ezin aldaera horrekin. Orduan, screening populazionetarako izango da izugarria. Odol lagin bat hartzea gauza oso erresa da. Badaude, badiez, biriketako minbizia oso zaila da garaiz harrapatzea, hor oso zaila da biopsia bat lortzea ikustea. Eta ikusten danerako gaur egungo teknikekin, neko aurreratuta dago. Honekin lortzen dugu asko zenago, modu azkar, merke batean, bate inbasioa ez dan modu batez, odolagin batetik, eta orduan banik urte gutxi barru, esperantza badaukagu, hori da bideetako bat,
rutinaz jungo garela odol analisi bat egitera, ekiz demoraro, gure osasunen kalterik egiteztun analisi bat egitera, oso fina dan, sentikorra dan teknologia horren bitartez, zure gorputzean aske bueltaka baldin badabiltza minbizi zelula batzuk, tak garaiz harrapatzeko. Hau da, irautza txiki handi bat, ez? Bai. Bueno, pentsatete Novasek 6.000 izeneko gai hau eskuratu ahal izateko, finanziazioa beharko zala edo behar izan dala, ez? Okerrez banu ulertu gainera, Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzekin edo eskuratu dezuezuek Euskal Herriko Unibertsitatean. Olakotan, asko kostatzen da finanziazioa lortzea, zuen ikerketak aurrera emateko gailu bat behar dezuen aldio, borroka handia egin behar izaten dezue edo nola bizi dezue hori? Zuek behar dituzue, ez? Laneako tresnak. Bere garaian martxan jarri zen estrategia hori zerbitzuak sortzearenak hori asko errestuzun. Ze lehen bai oso zaila zen ikerka eta talde batek eskatzea eta ematea berari, bakoitzak bere, laborategi bakoitzak bere aldetik, oso ezinezkoa zen horrelako gailu handiak eskuragarri egitea ez du justifikatzen, ez? Eta zerbitzuak besteak beste hortarako da, ez? Daukasun infrastruktura hori dena zentralizatzea eta apostu egitea hortan, eta hor dagoen infrastruktura hori danak baliatu ahal izateko. Orduan, zerbitzuak eskatzen dugunean, ja, a priori, errestasun bat gehiago daukau, ze beraiek badakite, azkenean, behar duen guztiak baliatu ahalko duela infrastruktura hori. Alare, erresa ez da, aurrena, ekipo honek, €1.000.000 balio zuen. Badaude Europatik etorretako diru funtsak, normalki olako ekipo handiak hortara olako deialditan sartzen dira. Europak ikerketarako ematen dituen diru funtsak, Madrida eskatu behar dira. Horrek finantzatzen dizu erdia. Aurretik behar duzu, gure kasua izan zen, Eusko Jaurlaritzak oniritzia ematea ekipo horren onurak, bez ikerketan bakarrik, osasun gintzan ere izugarrizko onurak izango zituen ekipo horren erdia bera ordaintzeko presegola. Aurrena behar duzu hori, lortu hori. Hori ziurtatu. Hori lortu genuen, egia esan ekipo oso errez saltzen da. Hainbestekoa da ekar ditzazken onurak, nahiko errez konbentzitu genuen Eusko Jaurlaritza. Gero, arazo ondina da, Madriden, estatuko ikerketa talde eta zentro potentenak aurkezten dira, eta aurrekontu guztiken nahiko potoloekin. Eta are aurkezteko, egiten genuen, unibertsitateko bioarloan kurrikulum honenak dituzten ikerlarietako batzuk elkartu, eta beste unibertsitateko batzuk, eta dozenaka apoio babes beste zentro batzutakoak, eta holako proiektu mardul batekin joan ginen, eta hartan gainera, aurkeztu genunean, deialdi hortara aurkeztu ginean, 3 ekipo bakarrik zeuden estatuan. 2 pribatuan, bat medikuntza personalizatua zuzendutako enpresa bat, beste agro mundua zuzendua, eta gero CNEG, Centro Nacional de Análisis Genómicos, horrek beste bat zeukan. Madridetik gora ez zegoen inor, eta gainera publikoa bakarra zen, Bartzelonakoa. Orduan, Madriden ere ikusi zuten eskaera hortan, zea proposa zen, penintsulako iparralde guzti hori kubritzeko, berdezu, ondo saldu produktua, beharra, eta kurrikulum potoloko jendeak bestea eskaera. Ez zan nahi zaila izan. Askotan, izan da, erosi behar izan duen ekipo Garistina, eta traba gutxien eukideguna konbentzitzeko jendea horren aldea postiteko. Eta orokorrean ez esango zenuke, ikerlana eta ikerlarien ogibidea ondo baloratuta dagoela uste duzu, ez dakit beste lurralde batzuekin alderatuz, Espainiarekin edo Frantziarekin alderatuz, ustezu nahiko baliabide eskaintzen zaizkiola ikerketa arloari hemen? Ez hemen eta ez da Europa guztian ere izango nuke oraindikan. Ez daukagu oraindikan kontzientzia zenbat, ez dakit. Falta zaigu kontzientzia, hori da, aposto handiago egin beharko litzakela nik zalantzarik ez dut. Eta publikoan, batez ere, egin beharko litzakela aposto handiagoa. Pribatuan egiten den ikerketak beti dute atzetik interes ekonomiko bat. Zuk justifikatu behar dezu ze ondura ekonomiko lortuko ditun horren alde ikertzeko. Eta publikoan aldiz, dago ikerketa basikoa eta bestelako
interes zientifikoei lotutako ikerketak garatzeko modu bidea hori da, ez? Gu Espainiarekin alderatuta biozientzietan, nire arloan, nahiko atzera bezala ibili gara urtetan, baina momentu honetan, azken krisitikan hobeto eutsi diogu. Momentu honetan, agian... 2008ko krisi horretatik. Bai, oso puntero zian komunidade batzuk dana desmantelatu zuten. Eta hemen hori ez da gertatu. Baina, konparatzen badugu Europaki, ikerketari lotuta ere, Frantziak, Alemaniak, damakizkite beraien ikerketa zentro nazionalaiek mende batzuk dituzte, mende batzuk. Kultura hori askoz garatu bazuten. Eta nik izango nuke Europa momentu honetan Alemania ingurua dela genomika arloan punteruna, Inglaterra eta Dinamarka eta ere bai, eta gero dago Estatu Batuak. Eta... Baina Estatu Batuetan asko da pribatutik, hori. Pribatutik. Publikoan ere badago. Bueno, zuk ibili bat osatu duzu eta lankidek eta lagunak izango dituzu ikerketa arloan, ez dakit, zientzian askotan entzun dugu eta ikusi dugu nola askok eta askok aurrera egin ahal izateko eta baldintza duinetan ikertu eta baldintza duinetan bizi ahal izateko atzerrira jo behar izan dute. Ez dakit, genomika arloan edo genetika arloan ere antzekorik pasatzen ote dan eta zure moduko ikerlari askok ezinbestean atzerrira joan behar izan ote duten? Da, karrera profesional oso gogorra, estabilidadea ia existitze ez dan gauz badalako. Jende asko, 30-40 urte tarte hortan joaten da irakaskuntzara edo beste arlo batetara. Beste arlo batzuetara, ez? Bai, ze azkenean da, lizentziatzen doktora utza egiten desunetik, denbora guztien bertzea urte bat edo biko diru laguntza lortzen, denbora guztien diru laguntza inestabilidade hortan. Nunda ez badezu, unibertsitate batean irakasle plaza bat lortzen, irakasle izate horre finkatzen zaitu eta gero gainera ikertu egin behar dezu. Baina da oso inestablea, oso zaila da hortaz bizitzea betirako eta gainera baldintza benetan nahiko prekarioa dira. Bai soldatari dagokiola eta bai bestelako baldintzei dagokiela. Jende asko joaten da atzerrira. Gaur egun gainera, unibertsitateko irakasle izateko, gure munduan ez base atzerrian egon, ez dituzu rekisito minimoak betetzen. Eta jende asko joaten da kanpora, asko saiatzen dira bueltatzen, herri honek kantxo bat edo badu, baina egia da hemen dauden baldintzak, aukerak oso urrun geratzen diala datozten lekun dituztenak baino. Eta behin atera zenean jende asko jarraitzen dut hortik eta bilatzen dituzte. Baina jende asko azkenean usten du eta beste zerbaitera hasten da. Ni neoni 30 urtekin hasi nintzen kotizatzen eta la privilegiada, benetan eta la privilegiada. Nire lankideak, niko handikan plaza ez da, plaza bat dago behintzat, niko okupatzen dut plaza bat. Guau, hori da oso gauza raro, espazia irakasle horako zerbait izatea. Daude oso postu gutxi Euskal Herrin, nire arloan, bi bietzok soberan ditut. Horrelako plaza finkatu batekin. Nahiz eta plaza ez da nerea, posaketarek ez diatea hondika, baina pentsa badukat. Baina baditut bi lankide nerekin. Batek pasa ditu 10 urte bere plaza finkatzeako urteroko kontratu renobatukin. Besteak 10 urte daramatza eta ez dakigun ez gertatuko den. Da urtero, urtea bukatzean, ez dakit urrengo urtean dirurik egongo danik kontratatzeko horri inestabilidade izugarri. Jakin behar da horrekin bizitzen, ez? Erdi postu bat inbar bezu zure bizitzan, ez? Ez da, finkatu behar bezu soldatu bat etxe bat erosteko, edo familia bat osatzeko, ez? Gero daka gantxo handia. Hoi egia da. Pasioz bizitzen lan bide bada. Bueno, ez danok, gehiengo handiak bai. Da badago horren... Lotura hori bai, sakrifizio egingo dut, ze benetan maite den ere lan. Bueno, azken galdera bat, eta hau ere, gonbidatu guzti egiten diegu, 25. urte urrenen harira egiten aigia atal hau, horrian aldizkarian, da, jola 25 urtetik ona, Euskararen normalizazio
arlo horretan ari da noaua, ez? Hedabide gisa paperean lehen bizi, eta guen paperean da sarean, elkarte bezala ere, kultura elkarte bezala eta isialdian ere, bere urratsak eman ditu, hala ere biztan da oraindik, lan asko dagoela egiteko oraindik, ez? Baina, zuko 25 urteko perspektiba duzun atletik, zurtzez, noaguak zer du faltan, zer du soberan, edo ze funtzio betetzen du noaguak? Ez dut pelota izan. Gehienak pelota xamara, hori izan beharra dago. Nik kristolan egiten dezutela iruditzen zait, izugarria. Eta gainera garatzen doan proiektu bada. Hasieratik nahiko ambizioso izan zen, baina nire zait, finkatzen eta garatzen doan proiektu bat da. Eta sare sozialetan ere zen kristolan egiten dezuten. Ni herriko gehienak hortik enteatzen, oso aktiboa da, oso aldizkaria astero ateratzea da, enbeste, nondik ateratzen den, enbeste lana da hori. Eta, gero, kultura arloan, eta da isialdeaz, da jolas, eta zenbat familiri zabatzen den papeleta, eta gero segiro polita sortzen duen herrian, eta nik sobran ez dut ezer somatzen, oso ondo izatela, oso ondo. Eta kultura eskaintza, eta ze pelikula ederrak ikusten ditugun da. Antzerkik, eta faltan, zerbait, aportatu nahi izanagatik ez dakiten askotarako balio du, kriston ideia danik edo zuek askotan ibile zumultaka, baina, zerbait gehiago, agian, aldizkarien behan, ez dakit funtzionatuko luken ere, baina, umei edo gaztetxoei, erreserbatutako lekutxo bat, hortarako umeak gaztetxoak, beraiek animatu berko lirakete hori elikatzera, baina, azkenean nire izan leke. Ez da bakarrik helduen zerbait izan. Hori izan, eta umei ere beraien ahotsa emateko gune izatea, edo ez dakit, holako zerbait, ez dakit. Hori, faltan zerbait zumatzezkoz, agian hori, belaunaldi horren presentzia, ziakaso, baina. Puntatuta dago, eta aztertuko dugu, eta gustora aztertu ere, eskerrik asko. Ezkin duzun denboraingatik eta beste bat arte. Zuri. Eskerrik asko. Zuri, etortzen.